14, eta 15 mendeetan Bizkaiko jauntzoak eta beraien aldekoak jaun eta jabe ziren Bizkai osoan. Baserritar gizakoak ez zeukaten zer egiterik lapur hauen kontra. Bizkaian alde batetik ganboatarrak gendu zan, eta beste alde batetik oinaztarrak egoazan. Erregeek erregidoreak bidaltzen zituzten liskarrak kontrolatuteko. Garaian, Aroko kondea zen erregidorea. Dana zan gerrea, uriak eta baserritarrak oinazpituta, zapalduta, eukiten ebezan. Orduan, hermandadek Bizkaiko jaunaren laguntzagaz, mugika eta putroitarrak Bizkaitik bota ebezan. Handik gitzira, bueltatu eta bardin-barren jarraitu zuen. Baina Gaztelako erregeak eta hermandadek bat eginda, atzera bota ebezan Bizkaitik mugikakoak. Onduta geratzen zaete. Zorionak!